Kaixo nere supertxiki maiteak, zer moduz gaude? Zuek nahi dezuen bizitza sortzen, super sekretu hauek entrenatzen espero dut baietz. Baldakizute generazioz generazio sinismenak ohartu gabe transmititzen direla, aiton amonetik gurasoera, gurasotik gure gana, eta automatikoki ateratzen zaizkigu konturatu gabe. Zergatik gertatzen da hau? Ez garelako konturatzen zer sinismen ditugun garun subkontzientean. Jarraitu nirekin eta ikasiko duzu. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula jada supersekretu hauek ikasteko aukera. Eta entrenamendu superboteretsu bat ere oraintxe zure eskura nire web orrian. Sartu zaite! Goazen berriro ere gogoratzea gure garunaren funtzionamendua. Garun suprakontzientetik guk irudi bat aukeratzen dugu, gure desioa. Guk nahi dugun irudia lortu nahi dugun azken emaitza. Gero, garun subkontzientean hor ditugun sinismenak hori lortu ahal izango dugun edo ez. Bai? Horren arabera, eramango ditugu ekintzak kontzienteki, garun kontzienteak aurrera planifikazio bat egiten badugu hobe, eta ekintza horiek desioa lortzera bideratuko ditugu. Gure desioak betetzeko lan egiten dugunean, demagun nahi duzula izan saskibaloiko jokalari bikain bat. Bide horretan egiten dugun ekintza guztiak azken irudi horrekin erlazionatu behar ditugu bide hortara. Bai? Jokalari bikain horren irudirantz zuzendu behar dugu. Ez galdu azken helburu hori. Horrek eskatzen du ere alboratzea helburu hori lortzen usten dizkizuten beste ekintza guztiak, hau da, beldurrak pentsatzea ez naiz gai izango hori lortzeko, edo gaur ez dut gogorik entrenatzeko, hala ere egin behar da, bai? Zein da pista hoberena jakiteko ongi zoazen edo ez? Zure buruari galdetu, ekintza honek eramaten dit nire helburura, nire irudi hortara, demagun lagun batek esaten dizula, etorri nerekin parkera bueltatxo bat ematea. Ez daki zein ikusi dut, edo ez daki zer. Ez jun entrenatzea eta etorri nirekin. Galdetu zure buruari, ze erabakik eramango zaitu nahi duzun helburura? Lehenengo helburua zein da, noski saskibaloiko talde batean egotea, eta zure irudia balin bada, ekipoko onena izatea, zerein beharko duzu plan bat, idatzi. Lehenengo entrenamendu guztietara jun, gogoz entrenatu, partidoetan 100% biderbi eman, jun ikustea saskibaloiko partiduak, jokalari honengan fijatu, aztertu ze mentalitatea duten eta nola pentsatzen duten saskibaloiko izarrek. Bai, eta ikasi alduzun guztia. Eta badakizu beste truko eder bat, barrutik aldatu zaite zure izena. Demagun, nire adinak hemen agerian jarriko dit, baino demagun zure jokalari gustukoena Michael Jordan dela. Eta zuk Amaia izena duzu eta esaten duzu. Ni naiz orain Amaia J. Agirre. Ados? Hori da zure izen berria, saskibaloiko izar berriaren izena, sentitu txapeldun izen horrekin. Zure taldeko onena izan nahi baduzu, ezin duzu orain arte bezala jarraitu. Ez du inporta orain arte zer egin duzun. Inporta du hemendik aurrea egiten dituzun ekintzak. Zure irudian lan egin behar duzu. Demagun, ziurtasun ezatik pertsona ziur bat sentitzea.
Pertsonal per bat izatetik edo gogorik gabe entrenatzetik, kriston gogoekin entrenatzera. Trakets xamarri bilizeala, orain kriston jaiotasuna duzula irudikatuko dezu. Barruko zure irudi aldatu eta bizitzako islada aldatuko duzu, kanpoan gertatuko dena. Bale? Ez sinistu konprobatu zazu, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txik, txiki, ban, buelta da buelta eman, ban, akabu